gara, laugarrenakoak. Eragiteko alderdi bat gara. Gure helburua irabaztea. Horretarako zure botoa beharrezkoa da. Bozkatu mesedez, lagundu favorez. Txiklea jatea utziko dugu. Proposamenak ditu honako hauek dira. Ziztetaioa gotea, zapatilak kentzea, ikaskide bozkatu, zuek lana bukatzerakoan, txoko txiki batean jolasteko aukera, gozatzeko aukera jarriko dugu. Bozkatu mesedez, lagundu favorez, txiklea jatea lortuko dugu.